2007an esratu ginen, etxeko segida hartuz, etxaldeunek batu hoita 5 hektara pentze eta beste 1 hektara laje eta mendi. Eta etxaldeuntan ardiak baitugu, ardi esnaunak, gazna iten dugu eta esnekiak iten dugu. Hori da gure atelier principala, eta gero bestalde fruituak baitugu, serri zomeitzu baina serriak txekuentzat dira, eta hala. Guri biziki importanta iduitzen zitzaigun jendeentzako janaria ekoiztea. Laborantzaren helburu nagusia hori izatea biziki importantea zitzaigun eta azietaraino, azken finean. Eta biagenik ere erten alda, entzatu girela astetik, gure filosofia nolazpeit dela inala valorizatzia etxaldiak eskaintzen daukuna, eta parean karga inala gutiukan ez. Beraz, gure etxean ardiak hasten dira erditzen urtahilean, bildotsak susenka saltzen ditugu otsaila martxo hortan, gero esnekiak eta gaznak ekoizten ditugu ekaina bukatu arte, eta gero ardiak esnean ekartzen ditugu mendirat uztailean eta agorila astapenean. Han orduan eskuz hasten gira deizten, eta han gaznatzen, esne kantitatea txikiagoa da ere gara jartan, eta gazna mendian ere. Eta menditik diaustean, hor behitz hemen ardien lana tipitzen delaik, orduan fruituak dira hasten, eta horiek biltzen eta transformatzen resimenta eta kompotetan. Saiatzen gira gu dena freskoan transformatzen, kongelatu gabe, eta beraz hori iraila urgia bukatu arte.